arratsaldeon eta asteko berehala musika pixka bat entzun. Eta bai, Julie Ustaritzeko kantariak lehen albuma plazaratu du berehala entzunen dugu. Euroeskualdeak mugaz gaindiko enplegua sustatzeko jardunaldiak antolatu ditu itzordua azaroaren 17 eta 18. Eskoletan kezka, behar bereziak dituzten aurrentzat laguntzak ez dira bermatuak. Ongi etorri deneri, Baionako mediatekan gaude eta lehenik hasteko politika. Marine Tondelier Frantziako ekologisten idazkari nagusia Baionan idatzi duen liburua aurkezten du. Herriz herri, hauteskunde presidentzialari begira, ezkerrak eginen dituen primarioetan parte hartzeko presda. Je pense qu'il faut aller vers un statut de résident aussi. Bizitegien krisiari buru egiteko egoiliar estatutua sortu nahi luke Euskal Herrian, turismoa bai, baina arauak behar dira ondorio txarrak saiesteko. Lurralde antolaketari buruz. Et nous voulons aller plus loin, oui, avec une collectivité spécifique, un peu sur le modèle de la métropole de Lyon. Ekologistak irigune elkargoaren alde ziren eta gogoratu du orain batera plataforman parte hartzen dutela, urrunago joateko, erakunde berria ardiesteko, ezkerreko bertze mugimenduekin hildo hortan lan eginen dute, martxoan eginen diren, herriko etxeetako hauteskundeetan. C'est un combat qu'on n'arrêtera pas. Donc oui, il faut changer la Constitution, ça tombe bien, nous sommes pour une 6e République. Hizkuntza gutituen aldeko lanarekin segituko dute, ekologistek Frantziako konstituzioaren aldatzea aldarrikatzen dute, gaur haratzeko 7 bilkura publikoa eginen duan gelun tralala ostatuan. Lanean, izeneko mugazgaindiko proiektua abian da Euroeskualdeak, Akitania Berriak, Euskadik eta Nafarroak antolatuta, azaroaren 17 eta 18 ospatuko diren enpleo egunenkari aurkeztu duten proiektua. A pour objectif premier de développer le marché de l'emploi transfrontalier. Mugazgaindiko enplegua sortu nahi dugu. Diagnosi bategin, aktore guztien sare bateratu eta zerbitzuak garatu diote. Gure interesa izan da kontu honetan gehien bat ardura daukaten erakunde guztiak harremanetan jartzea eta baita eragileak, hau da langileak. Kultura administratibo oso ezberdinetan bizi garela eta azkenean arauak egiten dira, baina azkenean eragin oso ezberdina daukate estatuen ero lurraldeen zentroan ero muga inguruan. Beraz, hor ikusten da zeintzuk diren, arauen demagun imperfekzioak. D'avoir accès à un seul endroit à toutes les administrations publiques. Mugazgaindiko langileei euren egunerokotasunean eragina duten arlo guztietan laguntzea da xedea, eskumena duten administrazio guztien parte hartzearekin. Eta arauak izaten dira, segunetan une zauden, zerga ordainketa ezberdina da, gizarte segurantzan ere erretreten kontuak eta baita osasun kontuak eta hor badagoen nolabaiteko inkoherentzia batzuk. Gu horrek identifikatzea daukagu helburu eta horrek behin identifikatuta izango direnean, eta batzuk badaude jadanik, nahiko genukena da estatuen artean eta erakunden artean, ze kontua izan behar du hemen ogasunak ere baditugula, kontuak harremanetan jarri eta nolabaiteko oztopo ero gatazka horiek gainditu. Ia 4.000 lagunek gurutzatzen dute egunero bidasoi bai alde batetik bestera. Eguneko 80 baina iparraldetik hegoalderako bidean. Izan ere, fiskalitate arazoek ez dute hegoaldetik iparraldera lanera joatea sustatzen eta garraio publikoan ere atzerapenekin jarraitzen dute. Ildo horretan, Frantzia eta Espainiako tren konpainien konkurrentziak mugazgaindiko trena blokeatzen jarraitzen dutela salatu dute. Jada martxan egon beharko litzateken zerbitzua berriro ere atzeratuko dela kexatu dira. SNCF eta Renferen arteko lehiakortasun horren biktimak gara salatu dute. 2019an egindako lehen jardunaldiaren ostean, iaz ere 2. edizioa ospatu zen jendetsua. Orain 3. edizioa mugazgaindiko zerbitzu publiko izateko borondatearekin. Lanean proiektua ez da soilik informazio gune bat izanen, irtenbideak emateko gunea izan nahi du, eta horregatik 2029 arteko proiektua izanen da, ia 3 milioi euroko aurrekontuarekin. Azaroaren 17 eta 18 egingo diren jardunaldietan izen emateko aukera da zabalik dago.
Alarma jo dute eskoletan inklusiorako behar diren baliabideak ez baitira gehiago ziurtatuak. Eta kolektibo bat ere eratu dute eskola pribatu giristinoetako profesional eta buraso elkarteekin. Sehaskak ere bat egin du egoera geroz eta okerragoa dela salatuz. Funtsean, ala ere korapilo nagusia da norabide batean doan diskurtso bat badela, eskola inklusiboari begira, eta gero praktikan emaiten diren urratsak kontrakarrean kokatzen direla. Aurrak laguntzen dituzten pertsonek, AESH deitzen direnak, horiek ez dute estatuturik gaur egun, eta behar dute bat. Beharrezkoa da, hainbat urtez aipatua izan da, baina ez da deus gertatu ondotik. Laguntzaile berezituak diren profesionalen estatusa erabat prekarioa dela salatu dute, lan oren partzialekin eta formatzeko eta garatzeko aukerarik gabe. Soldata biziki apala dela, funtsean lanaldi murriztuak direlako, ez dira denbora osoak, eta bestetik ez dute progresio biderik. Beraz, sartzen diren badakite soldata berdintxoarekin gelituko direla. Hasten dira eta ez dute luze irauten, funtsean ez delako bizigarria. Joan den ikasturtean adibidez, genituen irakasle berezituetarik 6 dimisio eman zuten ekainean, ekainago ikasturte ondarrean, eta hori jakinarazi ziguten Frantziako Hezkunde Nazionaletik, dimisioa eman zuten 6 horiek ez zirela ordezkatuak izanen. Beraz, jada, ordurako notifikazioa zuten ikasle guztiek ez zuten laguntzaile bereziturik ikasgelan, beraz, pentsa geroztik zein egoeratan giren. Hildo horretan, aterabideak badaudela diote, formakuntza, estatusa hobetu eta baliabide gehigarriak. Eta gobernuaren jarrera gaitzetsi dute austeritatea hitza baliatuz, behar bereziak dituzten aurrak kanporatzen direla nabarmendu dute. Eta hor, budjeta ari gira lantzen Parisen, eta budjeta horren ondorio latza da hori. Zainitzek diote bai gutxiago gastatu behar da. Gutxiago gastatzea barimada aur elbarrituen ez laguntzea ez da onartzen al. Pirino Atlantikotako departamentuan 154 aur daude behar berezien notifikazioekin baina inolako laguntzarik gabe. Taulen gainean, Julie, kantari uztariztarra, 3 urteko lanaren ondotik, Eklor lehen albuma plazaratu du. Abesti bat hasten denean, eguzki izpiak hor dira. Oso konten naiz eta harrotasun handi bat sentitzen dut eta nire diskoa Eklor deitzen da, lore bat bezala, loratu. Zenta sentitzen naiz lore bat bezala eta ekilore bat bezala. Lorazten naiz eta azten naiz esena gainean. Eklor, Julik aurkeztu duen diska 12 kanturen bilduma da. 6 euskaraz eta 6 frantsesez eta dena idatzi eta konposatu nuen, bai. Lehen kantuak dira, bai. Gaztea izanagatik, artista lapurtarrak esperientzia handia du jadanik, zenbait ekitaldi jendetsutan entzuteko parada izan baitugu, hemen bezala Baionako besten karietarat. Bai, ametsa handi bat da, orain deia hemen senperen oso konten naiz. Ta gero lehen zatia eginen dut Imubrini taldearekin, loga gelan, bai, oso konten naiz, eta Zenit Depo ere bai, beraz, berri oso ona da, eta oso konten naiz. Ta gero Donostin, badut kontzertu bat, abenduaren 5an, Lugarritz gelan, oso konten naiz ere egoalden kantatzea. Eklor diska, oldar berria, Julie kantariaren ibilbidean.
Julie, gustukoa balima duzue egon gurekin berehala musika gehiago baitugu zuentzat, Mitxa Indarra Edgarekin. Bihar arte. Qu'est-ce que tu diras si je sais que tu mènes la vie, que tu aimes au fond de moi? Me donne tous tes emblèmes, me touche quand même du bout de ses doigts. Même si tu as des problèmes, tu sais que je t'aime, ça t'aidera. Laisse les autres totems, tes drôles de poèmes et viens avec moi. Et si je sais que tu mènes la vie, que tu aimes au fond de moi, me donne tous tes emblèmes, me touche quand même du bout de ses doigts. Même si tu as des problèmes, tu sais que je t'aime, ça t'aidera. Laisse les autres totems, tes drôles de poèmes et viens avec moi.